Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, garizumako penitentzialdiak jauna, presta beza zure herria pazko jaietarako. Eta iguzu elkarteko gorputz ezitze hau guztion barne berritzerako izan dadila. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ezekiel profetaren liburutik, honela mintzo da jauna, gaiztoak egindako pekatuak damu baditu, nere aginduak gordetzen, eta legez eta zuzentasunez baldin badabil, biziko da eta ez da hilko. Ez dira gogoan hartuko, harek egin dituen gaiztakeriak, zuzen ibile delako biziko da. Gaiztoaren heriotza nahi ote dut badanik, dio jaunak, ez aldut nahi gaiztoa bide txarra utzita bizitzea, zintzoa berriz bere zuzentasunetik okertzen bada eta pekatu egiten badu, gaiztoak ohi dituen txarkeriak eginez, ez da gogoan hartuko harek egin zuen zuzena, egindako makurkeriengatik, egin duen pekatuarengatik hil egingo da. Zuek diozue, ez alda zuzena jaunaren jokabidea, entzun bada Israel etxe, nere jokabidea zuzena ez dela, jokabide okerra ez ote da gero zuena. Zintzoa bere zuzentasunengatik okertu, gaiztakeria egin eta hiltzen bada, egindako gaiztakeriengatik hiltzen da, eta gaiztoak egindako pekatua damu duenean, eta legez eta zuzentasunez dabilenean, berak bizi erazten du bere burua, bere pekatuak ikusita bihotz berritzen bada, eta egindako gaiztakeria guztiak damu baditu, biziko da eta ez da hilko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi, erruki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurri gabeko bihotz ona. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikaslei, zuen zuzentasuna idazlariena eta farisearrena baino handiagoa ezpada, etzerate sartuko zeruetako erreinuan. Entzuna duzuen nola agindu zitzaien aintzinakoei. Ez duzu inor hilko, eta norbait hiltzen duena, errudun izango da auzitegian. Nik ordea hau diozuet, anaia haserre hartzen duena, errudun izango da auzitegian. Bere anaiari zoroa esaten diona, errudun izango da batzarrean. Eta sinisgabea esaten diona, su leizerako errudun izango da. Beraz, zure eskaintza aldarera eramaterakoan, gogoratzen bazaizu zure senideak baduela zerbait zure aurka, utzi ezazu eskaingaia han bertan. Aldare aurrean eta zoaz lehenengo zure senidearekin pakeak egitera. Etorri orduan eta egin zure eskaintza. Egizkizu pakeak lehenbailen zure etsaiarekin,
bideanarekin zoazen bitartean, etsaiak epailearen esku utzi ezaitzan, eta epaileak ertzainaren esku, eta giltzapean sar ezaitzaten. Haranik egia esan, etzera handik aterako, azken txampona ordaindu arte. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek nola baitere ulertzera eman nahi digu, gure pekatuak halako sustrai moduko batzuk badituela. Ez dela bakarra, kasu hontan norbait hiltzea, baizik eta hiltze horrek, edo izan daiteke jotzea, edo gaizki tratatzea, edo injustiziren bat egitea, baino horrek baduela bere sustraia gorrotoarengan. Hau da, gorrototik sortzen dela gero lortutako edo gero gertatutako, esan genezake, emaitza tristea. Eta horregatik inalakin behar ditugu gorroto hori kentzen, gorroto hori uxatzen. Enola baitere Jesusek garrantzia handia ematen dio pakeari, adiskidetzeari, barkamenari. Gauza horiek Jesusentzako ohartzen gera ezinbestekoak direla. Evangelio irakurtzen dugun aldiro agertzen baitzaizkigu, halako ejempluak behin eta berriz Jesusek gogora ekartzen dizkigunak, ze beharrezkoa dugun adiskidetzea, barkatzea, gorrotorik ez edukitzea, elkar maitatzearen adierazpide ezinbesteko bai dugu. Jesusen nahiko luke eta hala eskatzen digu eta berak hala erakutsi zigun elkar maitatzen, elkarri laguntzen, giro politia sortzen, bizitza atseginagoa egiten, baino hortara jatzeko ezinbestekoa da, esan genezake, lehenengo pausotik abiatzea. Eta da, ez gorrotatzea, ez injustizirik egitea, ez bestean kontra halako jarrera edo adieraztea, eta kristautasunean ezinbestekoa dugu hori. Eta gertatu direnean, injustiziak, gertatu direnean, haserraldiak batzutan gaizki ulertuak izan daitezke, edo beste batzutan, are gehiago izan daiteke errealidade bat, injustizi bat gertatu dela, baina edozein kasutan inalak egin behar ditugu adiskidetzeko. Egia da, batzutan ezinezkoa, gerta daitekela, batek ez badu nahi, ezinezkoa akaso izango da, baino kristauak kasu horietan ere ez du sekulan gorde behar gorrotorik, edo sentitu behar, edo injustizirik egin behar. Nola baitere, sikiera saiatu beharko da, esan genezake tentsioa jetxiarazten, halako detaileren bat eukitzen, nola baitere inerak egin beharko ditu adiskidetzerako, baita ere bestearen pentsatzeko modua ulertzen saiatu beharko da, baina horrek ez du esan nahi justizia defendatu behar ez denik, edo dena edo gauza guztietan kontrakoei arrazoi eman behar zaienik, baina bai inalak egin behar ditugula, ez gorrotatzeko, pakeak egiteko, adiskidetzeko, eta Jesusek nahi du kristauon ezaugarri bat hoixe izan dadila. Eta horretarako ezinbestekoa dugu alde batetik, umilak izatea, bestetik esku zabalak. Baino, batzutan ezinezko izango da kaso, baino inelak egin behar ditugu. Eskatzen diogu bada Jangoikoari eman dezaigula halako bihotz umil bat, halako bihotz zabal bat, beti adiskidetzea, barkatzea, damutzea ere eta barkazio eskatzea bilatzen duena. Onar jauna, eskaintza hau, beronek lortzen digu zure errukia, beronek ematen bizia zure maitasun neurrigabean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, Jangoiko alguztidun beti ereko horri, guk zuri eskerrak ematea nahi bai duzu, penitentzia eginez eta janetan neurri hartuz. Horrela gure pekatari arrokeria ez dirik eta goserirenei jateko emanez, zure bihotz zabalaren antzeko izan gaitezen. Horregatik, aingeru guztiekin batean, bihotz batez gorespen hau kantatzen dizugu.
Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak. Osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada. Hogeita ardo hauek zure espiritua isuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau deku hau berriona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin, eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin. San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezurregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen Jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz, inor zunere etxean sartzeko, baina esan zazuit bat eta sendatuko naiz.
egin dezagun otoitz. Eukaristia honek jauna, indar berri gaitzala, pekatuaren zaharkeriatik garbituta, salbameneko ondasunak iritsi ditzagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedinka zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean eskerrak jangoikoari. Egizuzuk Maria, gugatik erregu, eriotzak orduan, ez gaitezen galdu. Eriotzak orduan, ez gaitezen galdu.